Zerbait falta da escena honetan. Berriz ikusiko dugu. Soinu honen atzean Bizkaiko konpositore honen eskua dago. El orfanato izan zen, ba hori, La Bomba, eta arduan ba, produktorek eta direktoreak hasi ziren nire izena jakiten eta deitzen. Zinemaldira etorri da Itsasoarekin erlazionatuta dagoen bere azken lana aurkeztera. Ohituta gaude Itsasoa bar edo zakar ikusten bere orroan txuten ekaitza dagoenean, baina Fernandok soinua jarri behar izan dio Itsasoaren indarrari, tsunami baten kolpeari. Aste honetan Euskadiko Orkestrak jo du filmaren musika. Kontzertu eman dugun une hortan, bueno, gogoratzen genituen pixkat, da filmeko pasarte desberdinak, eta horrek zentzu desberdin bat emoten dutza musikaren. Donostiako KUP taldearen ahotsek ere parte hartu dute zinezkoa pelikulan. Lo imposible, arratsalde batez egin zen, ba, arratsaldean orduan hasi eta gau arte. Garrantzitsuena da musikak irudiarekin bat egitea, ondo lotuta egotea, entzun besterik ez dago. Voy a buscar en todos los hospitales y en todos los campamentos. Voy a encontrarlos, te lo prometo.